lehenik eta behin eskerrik asko, gorko jardun aldi honetara etorri e, Egi esan, irugarrengoa da eta orain harteko jendetsuena eta eskerrik asko, hainbeste jende etorri zaretelako eta hemen ikusten da benetan gaionek ze interesa daukan. Da, e, nere funtzioa izango da alde batetik, ongietorria etorria ematea auztioi, eta beste batik eskerrak ematea baita ere ba jardun honetan parte hartuko duten izladi guztiei. Eh? Eta e, aztu gabe, espero dut inorrezaztea, baina Joan Subiratx Fernando Fantova, Mabel Segu, Imanol e, I, Ilarraz, Cristina Soares, Oscar Prieto eta e, Rosa Maria Rubiok parte hartuko dute. Ikustu duzen bezala jardunaldi oso korala izango da. Eta nahi dugu baita ere zuek parte hartze alde zuen neurrean eta, eta gaurko, Nike labur -labur gaur e, gaurko jardunaldi hau aberastea. Nik labur-labur egingo -labur da kontekstua, eman, gaur zergatik bildu dira, hemen. gaurko jarduraldi honen, helburu nagusia da, e, bueno, ekimen bat, eta esperientzi piloto bat argitara ematea. Eh? Eta eh, jendeak ezagutzea, ba, kontestu zabal batean, etorkizuna eraikiz eh, kontekstuan, ba, justu esperientzi piloto hau, ez, e, bizilagun sarea, eh, danak ezagutzea eta, eta bueno, horrek daukan funtzioak gizarte ikuspeditik danak barneratzea. Guk eh, etorkizuna eraikiz tresna bezala jarri dugun martxan, ba justu foru aldundia gizartearekin harreman bat edukitzeko. E, kolaborazio esparru bat lantzeko gizartearekin. Eta aldi berean nahi duguna da, ba galdera nagusi bat erantzun. Ta da, zer egingo dugu gipuzkoan, urrengo amar urteetan. Ez da horren beste, zer gertatuko da gipuzkoan, ez da prospektiba lan bat egingo duguna. Ez da bakarrik jakitea zer gertatuko da, baizik zer egingo dugun, urrengo amar urteetan. Eta horregatik, egiten dugun ausarketa guztiak dauka zentzu bat esperimentazio aktibora. Eta esperientzi pilotoak martxan jarri nahi ditugu. Beraz, ez da bakarrik ausarketa baitzi da ekintza. Orduan, guk egiten ditugun e, eh, esperientzi piloto guzti horiek erantzuten diete gizarte bezala dauzkagun erantzun nagusiei. Orduan, etorkizun harikitza egituko do, aspektu bat edo esparru bat ausarketalako talde batzuk egon dira hausnarketa egiten, beti ere ekintzak diseinatuz, esperimentazio aktiboa eginez, eta gero egongo da, gipuzko ala bizeneko trasna orokor bat, eta gipuzko alabek gestionakutuko ditu proiektu horiek. Eta horietako bat, da gaur azko, arkoztuko duguna. E, gure partatea esan, etorkizuna ere ikitzek, e, eltzen diela, gure gizartea dauzkan e, erronka importantze batzuei. E, erronka adibidez. dibidez. Gukustu dugu importantea dela, langileek enpresetan parte hartzea. Arrazoi diferenten Bai nahi dugulako enpresetako giroa hobetzea, eta nahi dugulako baita ere enpresak errotzea eta itxastea gure lurraldean. Momentu honetan, badaukagulako, ba, e, kanpora ateratzeko, saltzeko, ez? Kanpoko fondo edo enpresai saltzeko arrisku bat, eta nahi dugu enpresak errotu. Edo nahi dugu, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna sustatu arlo ekonomikoan. Uste dugulako hor dagoela auldadea. Edo nahi dugu baita ere, euskerak bere sorkuntza ikusentzunezko konteniduetan bultzatzea. Ba, iru arlo bakoitzean, jarriko dugu esperientzi piloto bat, edo gehiago. Beste esperientzi piloto bat jarriko dugu baita ere, gizarte politiken arloan, ba, uste dugulako zahartzaroaren prozesu honetan, gizartuak bizituduen zahartzaro prozesu horretan, importantea dela berrikuntza, eta importante dela baita ere ekonomia sustatzea. Uste dugulako gure industriak etorkizunari begira hor ere badaukala atal bat. Eta pasaian jarriko dugu ba zaharren egoitza bat berritzailea justu kontestu honetan baita ere etorkizunarek izen barruan. Gaur aurkeztuko dugun proiektua izango litzateke bosgarrena orain arte ba e, martxan jarriko duguna eta e, horrek nahi duena da batipat heldu gizarte politiketan jendearen implikazioari guk uste dugu importantea dela administrazio publikoak bere responsabilitatea da baina nahi dugu baita eta uste dugu importantea dela gizarteak eta iritorrak ere gure responsabilitatea propioa asumitzea. Eta horregatik jartze dugu dugu martxan bizilagun sare proiektuak. Yo recuerdo que hace algunos años, en la anterior etapa en, que, en la que estuvimos en la Diputación, entre 2007 y 2011, hubo un proyecto que a mí me, me enamoró. Me pareció una maravilla el diseño y el enfoque que hizo Cruz Roja de Guipúzcoa en un enfoque eh, que en aquel momento se denominó Portal Solidario. Y consistía precisamente en que las personas que convivían en un portal, en, un, en una casa, eh, estuvieran un poco con la antena detectando las situaciones eh, de vulnerabilidad de las personas de su entorno, del portal. Y me pareció que la implicación de cientos y miles eh, de portales y de personas en esa dinámica eh, establecía también la marca de una sociedad que no delega todas sus responsabilidades en unas instituciones, aunque estas instituciones tengan una gran parte de la responsabilidad. pero que junto con la conciencia de unos derechos, también eh, se establecen unos, eh, bueno, unas obligaciones y unos quehaceres, unos deberes. Yo creo que ese equilibrio es muy importante y cuando se puso en marcha por parte de de Cruz Roja aquella aquella iniciativa, desde luego todo, tuvo todo nuestro apoyo, todavía continúa, acabo de hablar con sus representante los los que lo impulsaron, todavía continúa y y pienso que es una eh, es un es una línea de trabajo que a mí me parece que es es maravillosa. E, Guke eh, hori martxan jarriko dugu eta eginai dugu ekimen hori, eh, antzeko bat aberastu egin nahi dugu, beste tipu bateko eragileekin, irugaren sektorearekin elikatu nahi dugu, eta guzti hori jarri nahi dugu martxan, debate zabalago baten barruan. Eta horregatik egiten dugu horko ekitaldia. Hain zuzen ere, ikuste dugulako, kanpotik jendea ekartzea, igual gure gipuzkoa, lurralde txiki kanpotik ekartzea, eta euren refleksioak partekatzea, importantea da gure ekimenak alik eta hobenena martxan jartzeko. Alegia, e, Igual urratsak importanteak egiten ditugu, baina importanteagoa da hori baino, esango kanpoan dauden esperientzia aberatsak ezagutzea eta barneratzea eta aplikatzea. Horren, etorkizunari ikitzek gaurko e, bezalako jardunaldietan hori egin nahi du baita ere. E, Umildade humildade pixka bat euki, eta kanpoan e, kanpoan dauden esperientzi importanteak e, aberatsak eta aurreratuak horiek ere ezagututa gaurrera horiek ezagutuko ditugu. Nik besterik gabe hori hori aipatzea, ez? Eh, esan gaur eh, batzu behintzat, hemen gauden Foraldundiko gobernuko ordezkariok aldegin beharko dugula jardunaldia bukatu baino lehenago, justu amaiketan daukagulako gobernu foru aldundian, eta hor eh, onartuko dugu etorkizuna eraiki zen programa diferenteen batzuen eh, finantziaziorako ba onartuko ditugu neurri batzuk, ez? Proiektu hoiek denera izango dira 600.000 eurokoak, baina espezifikoki onartuko dugu gaur ba eh, bizi lagun sarrea finantziatzeko egun da hogei mila eurotako kantidade bat. Irugarren sektoreko erabilei diferentek parte hartzeko prozesu horretan. Eraz, gaur bertan ere, aurkezpenarekin batera, finantziatzioa onartzen dugu. Beraz ez dira bakarik itz politxea, bizi baita ere borondatea gure gobernuaren hori martxan jartzeko. Besteri gabe berriro ere eskarrik asko etorrezaretelako guztioi, eta eskarrik asko bailare parte hartzailei eta izlariei. Ba, mi esker.